Zuia eki bitartean, gosaria antolatuko dizut, ala panpos, ez tanparik egin, ireki begiak kolakau berotu bitartean. Ez du balio manta azpian sartzea, tira, gaietak bukatzen ari dira, tea, arroza, fruta, gaietak, zumoaren ontzia uretan jartzen espadut, gero ezin garbiturik ibiliko naiz. Antxon, tira alferrontzi, ikastolara joateko ordua dela, ez gero zapatillak eta bata jantzi gabe sukaldera etorri, oraindik fresko egiten du goizetan. Maiatzeko goiz biziak, tira, nere, berandu da eta. Zuko saldu bitartean, ohea txukunduko dut. Nirea kuriosoa da. Txemak alde ginezkero, ohea lehen baino gehiago sakabanatzen dut. Tea astuta nuen, poltsako tea, hotza dagoenean, ez dut tutik balio. Halako ontzi polita, urrez betetako katilua ahoa gozatzeko. Tirantxon, gaur goizago eratu beharko duzu. Ez tele eta ez ezer. Bestela, egunero komeria berdina. Zure ohea zeuk txukundu. Lagundu egin beharko diozu amatxori. Bestela, ilunabarrean, ez dugu jostatzeko denporarik izango. Ez dugula gurinarekin aritzeko denporarik. Tira panpos, ale. Gauean, lore iura bota beharko diegu. Plantxa egin. Ez dakit nola moldatzen naizen. Baina plantzan egiten dut. Arropa zabaldu, burua garbitu, bainatu. Bueno, agian igande goizerako zerbait utziko dut. Zer egun dugu gaur, osteguna, baina koleusari orain bertan bota behar diotura. Iuntzerako zimeldu egingo zait.